2008an irik egin duen hotela, xiar nire lagunak inda batea, eta ikusten duzute ze parajeetan gauden. Hemen Euskal Kostaldeko Geoparkean barruan gaude, toki ederra, zoragarria, natura betean bizi garenak. Formakuntza eta laguntza handiak izan ginuzten, DBG-sakin eta Basketurritik, horiek bideratu ziguten guri nundi nora jarraitu genezaken, eta hor, ahalegindu gea antolatu dituzten formakuntza guztietan parte hartzea. Momentu bat iritsi zen, proposatu zigutena aukera genuela nolala Europako ziurtagiri bat lortzeko, guk gauz guztieri baiezkoa esaten diogu, hasi que esan genuen, bai, prestatuko gea. Asko ikasi genuela hori egiterako garaian, zergatik nolala ikusten genuen zer gauza egin behar zien da nola egin behar zien, eta bestatik aukera ematen ziguten bai bertara zetorren jendeari hobeto zerbitzeko erantzuteko. Eta kode etikoakin beste, azken finean guk naturan gaude, ikusten duguna da hartu ditugu neurri guztiak natura babeste alde izan direla, eta hor gaude. Kolabalena guretzako nahiko erreto izan zen hasieran, bildur pixka bat izan genuen, baina ondoren ikusi ditugu, onura asko izan ditugula, eta gaur egun jendea animatuko genduke horrelako lan bat egiten sartzea.